1 2 3, 1 2 3, probatzen, bai. Hemen Joxe Miel Barandiaran, Ataundio zuzenean, nire bizitzako unerik esanguratsuenen berri emateko. Familia apal batean jaio nintzen, oso herri eder eta xarmangarri batean, kondeira fantastikoz inguratuta. Baina egun batean, herritik joan nintzen, ikastera. Nire lehenengo indusketa lanean, Euskal Herriaren historiaurreak eta euskal mitologiak lotura estua dutela erakutsi nahi izan nion munduari. 1916ko udan, Argarbiko trikuharriaren aurrean nengoela, sator zulo bat topatu nuen. Hura astindu eta zer aurkituko eta giza masailezur bat. Orduan, artzain apal bat ikusi nuen mendian zihoala. Eta inguru hartan bizi ziren jentilei buruzko kondairarik ezagutzen ote zuen galdetu nion. Gelditu eta pentsatzen jarri zen. Ondoan eseri zitzaidan eta kontatzen hasi. Behin, jentilak mendian dantzan ari zirela, hodei bat ikusi omen zuten. Ez zen beste hodeiak bezalakoa. Diztira egiten zuen eta oso bizkor hurbiltzen ari zen. Jentil jakintsuarengana jo zuten erantzun baten bila. Hodeiari begiratu eta honela esan zuen jentil jakintsuak. Jaio da Kismi! Iritsi da gure arrazaren amaiera! Eta jentil guztiak korrikan hasi ziren eta harri handi horren azpian sartu. Hain zuzen ere, ni eserita nengoen harriaren aldera zuzendu zuen artzainak. Hatza. Orduantxe ulertu nuen zeinen lotura estua duten Euskal Herriaren aurrehistoriak eta euskal mitologiak. Masailezorra aurkitu ondoren, inguruan zenbait indusketatan lanean ibili nintzen, eta aurkikuntza oso esanguratsuak egin nituen. Tartean zenbait eraikuntza megalitiko ezberdindu nituen. Trikuharriak, mairu baratzak, menhirrak edo zutarriak. Euskal Herriaren Alde izeneko aldizkarian argitaratu ziren nik egindako indusketa haiek. Garai hartan Telesforo Aranzadi antzeko indusketa batzuk egiten ari zen. Eta nirekin harremanetan jarri zen, elkarrekin lan egin genezan. Enrique Eguren ere gonbidatu zuen indusketetan parte hartzera. Horrela sortu zen historiaurrea ikertzeko Aranzadi, Barandiaran, Eguren hirukotea edo taldea. Elkarrekin prospekzio, indusketa eta ikerketa ugari egin genuen. 20 urtetan aurkikuntza garrantzitsuak atera ziren haietatik, eta Europan barrena eman genuen haien berri. 1936an Espainiako Gerra Zibila piztu zen, eta orduan banandu egin behar izan genuen. Inoiz ez genuen berriro elkar ikusi.